Kaixo herritar, bazkide, dendari, ikasle, irakasle, irakurle, ume eta bernari, jubilatu, guraso, langile, zer modu zaudete? Egoera berria eta ez ezaguna da danontzat, baitxatak itxu Euskara Elkartearentzat ere, eta hortxe gabiltza zuekin dugun eguneroko harremanari eusteko aleginean. Ari eten ez dadin alegin guztiak egiten. Izan ere jakin badakigu hau guztia amaitzuko dela noizbait, ezer ez dela betiko. Eta hemendik ere irtengo garela, eta berriz elkartuko gara, eta ziur asko orain arte aintzat hartu ez ditugun gauza txiki asko gehiago baloratuko ditugu. Dena amaitzen denean jakintsuagoak izango gara. Erabakiak hartzeko abilezi handiagoa izango dugu, egokitzeko gaitasun hobea izango dugu. Baina beste zenbait arlotan hobetu behar dugula ikasiko dugu. Elkartasunean, auzolanean, herrigintzan, zuek denok ezinbestekoak salteta. Bien bitartean egunero jardungo dugu zuek informatzen, entretenitzen eta alde neurrian zuen parte hartzea sustatzen. Gainera primeran ari zarete. Eskerrik asko zuengandik jasotzen ditugun ideia, argazki, bideo, sentipen eta bizipenak gurekin partekatzeagatik. Momentuz, bezarkada estu virtuala bialtzen dizuegu, baina desiatzen gaude eskutik helduta zuekin batera aurrera egiteko. Eta kitxo Euskara Elkartea.